Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much. Hau oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Boas noite, ze punto, boas tardes nagore, hau poza, ze poza, berriz ere lanean, hasi garela, txankletak eta oporren, azperraldia atzean utzita, eta zuekin atzera ere elkartuta nola ez, da Euskal Herria iraganari behira jartzeko asmoz berrirore, eta hoxe, zemuz oporre azaleretuen osteko bizitza, nagore? Oporretan osondo, primeran, eta ba hori, lanera bueltatzea ez, irail hasiera hau izaten ari da pixka bat kriminala. Bai, ez daki konturatzut zeran ze hitz joko egin duan, hor? Hitz jokoarekin, ze noski, oraindik udan gaude, ez aigu astu, eta udan gaudenez, zerbait freskoa, harina, eta batez ere alaia ekarriko genuen, ez? Bai, krimen hasitzen ingo dugu. Aha, bai. Bueno, baina krimen... Hain modan eta ez, sekulako gorakada izan duen azkeneko urtetan, ez? True crime generoaz bai, hitzen dugu. Telebistak bai. Bizti gaituen ez, ba, gora krimenak. Eta ze krimen... Ba, efemeride batekin lotuta dago, eta da, 1963ko abuztuaren 28an, duela 60 urte gertatutako hori krimen bat, eta data hori ere ezaguna da, egun hortan, Washingtongo zera, eskubide zibilen aldeko martxan, Martin Luther Kingek bere diskurso ezaguna eman zuelako, ez? Amets bat izan dut, hasten zen ura. Un día soñando en un sueño soñé, estaba soñando contigo, soñé con hacerte el amor y soñé que no estaba dormido, sueño que sueño, piel con piel, calor con calor, cuerpo con cuerpo, y aquel color de tu pelo y tu piel a la vez, aún despierto recuerdo. Ojalá no te hubiera conocido nunca. Ojalá no te hubiera conocido nunca. Baina, seguro bañaren badatorla. Bai, eta da, Martin Luther King bere diskurso ezaguna, ez, ematen ari zen bitartean, handi gertu, bueno, gertu mapan, 400 kilometro bai. Inguru daude. Baina, no, New Yorken, krimen bat gertatu zen, krimen bikoitza, krimen bikoitz perfektua ere esan dezakegu izan zela, eta izan zen Emily Hoffert, 23 urteko emakume gaztea, eta Janice Wiley, 25 hilik agertu ziren Manhattaneko apartamentuan. Eta zintzu dira Hoffert da Wiley geixo hauek? Ba, bueno, krimen nortako biktimak dira, bineska gazte, ikusi dugun bezala, beste emakume gazte batekin, Patricia Tolls izeneko batekin bizi zirenak eta pisukideak topatu zituen, edo beto esan da, etxera itzuli zenean, ez? Manhattango 88 kaleko apartamenturan sartu zen, ikusi zuen apartamentuan kazgora zegoela, eta bainugelan odolez betetako labana bat ere bai topatu zuen, eta handi gertu bizi zen Max Wiley, Janisen aitari abisetu zion, eta bueno, bere alaia berriro apartamentuan sartu, eta bi gorpuak topatu zituzten, elkarri lotuta, Hoffert jantzita zegoen, Wiley biluzi zion, eta bortxaketa seinale garbiak zituen, eta bueno, labankadaz josita zeuden biak, ez, garbi zeonola hil zituen, hiltzaileak, eta apartamentuan bertan gaina hiru laban odoreztatu topatu zituzten, eta gainera laban horiek zituen hitzaileak eraman, baizik eta etxekoak erabiltzituzten. Zia, ziera gordina. Bai, bai. Eta nola galatu zen kontu hau? Bo, kontua da, oso kasu mediatikoa izan zela, Wileyren aita publizitate exekutiboa zen, eta nobela idazlea ere bai,
aitona, Philip Whaley ere nobelagileen eko ezaguna zen, eta Hofferten kasuan aldiz, bere aita, Minneapoliseko zirujau baten, zirujau bat zen, eta beraz, ikusi dugu, biak familia honekoak zirela, txuriak, ez ere bai. Bai. Eta orduan hori, hasieratik oso mediatikoa izan zen, eta gainera, azkenean Luther Kingen diskursoaren oihartzuna itzaltzeko ere balio izan zion norbaiti. Bai, batzuei. Bai. Eta aina prentsak deitu zion career girls murders edo, ez, karrera dun nesken edo, ez, neska profesionalen hilketa. Hilketa, bai, bai. Eta gila da, ba, Hofert irakaslea zela, eta Wiley-k Newsweek aldizkarian lan egiten zuen ikerlari moduan. Newsweek hori da, bueno, aldizkari ezaguna. Eta ia argia, bestain, heldua den aldizkaria, 80 urte bete ditulako aurton. Bai. Bara. Ez hain heldua, baina bai, gertu. Gertu. Orduan, hasieran poliziak etzukan susmagarririk, uste zuten biktimen ezaguna izango zela, hiltzaileak, alde batetik hiltzaileak zera, indarkeria asko erabili zuelako, eta hori izaten omen da seinalea, ez, ba, gertutasunarena, eta bestetik, eraikinak atezain bat zeukan, eta arketzun ezer arrarorik ikusi, eta la ere hilabetea pasa ziren, ez zeukaten susmagarririk, oihartzun mediatikoa etzen itzaltzen, eta norbait atxilotzeko presioa geruzatia eta handiagoa zenez, 64ko apirilean, urrengo urteko apirilean, George Whitmore junior izeneko 19 urteko gazte bat atxilotu zuten. Eta atxilotu zuten Elba Borrero izeneko emakume bat bortxatzen saiatzeagatik. Gerora, Borrerok aitortuko zuen identifikazio hori egiterakoan, ez, normalean egiten dituzte, ez, hainbat argazki, bai, edo hainbat susmagarri, ez, pasa, eta oso bat aukeratu dezan. Oso pelikolero, ade, bai, ez? Bai, baina hemen bakarra aukeratu, aukeran bakarra eman zioten. Eta gainera hori, ez, ba, identifikazioa egiteko presionatu zutela, yeah. Baina, bueno, hori gerora esango zuen, momentuan, Whitmore atxilotu zuten. Yeah. Eta atxilotu zutenean, ikusi zuten, karteran neskaile hori baten argazkia zeramala. Eta ez dugu esan, baina Whitmore, beltza zen. Beste kolore batekoa. Hori da. Orduan poliziak esan zuen argazkikoa Janis Wiley zela. Janisen senideek esan zuten ezetz. Ez? Etzela argazkikoa. Baino poliziak azkenean bere, ez? Azkenean lortu zuen bere susmagarria eta ez zeukan askatzeko asmorik eta orduan ba Diprima eta Bulger detektibek, ez, interrogatu zuten. Ordu luzez, eta imaginatu dezakezuen bezala oso adeitzuki. Seguru. Eta azkenean Whitmorek hiltzailea zela aitortu zuen. Ja, ezaguna egiten zegoen, ez? Whitmore zen euskalduna izango. Ez. Ne? Ze Amerikako Estatu Batuetako auzitegi nazionalean izan duen historianeko ezaguna egiten zegoen, ez? Presio bai. Politiko, mediatikoa, polizia nola doala errudun bat aurkeztu behar beltz bat aukeratu, hango, bueno, jo puntuan zituztenak eta dozut, dituztenak ordu luzez interrogatuko motxo askoren artean, eta azkenean aitortu zuen, bueno, Kennedy berare, berak itzuela, ez? Bai, ze Borreroren bortxaketa saiakeraz gain, Hofer eta Wellyren hilketa zakusatu zuten, eta ba, zegoen hor beste kasu bat, Minnie Edmondsen hilketa argitu gabe zegoena, eta hori ere ari leporatu zioten. Dena sartzen da, zakuberen. Egia da gero, Whitmorek interrogatorioaren ondoren eta berehala atzera egin zuela bere deklarazioan eta errugabe zela esan zuela. You think I'm lying? Gang, then you can look that shit up. Gang, gang, gang. I bet they say that 100 shots got me picked up. Fuck, nigga. I'm innocent, yeah, they tryna sentence me. I came in real from the start, that's why they tryna finish me. I would've never ever been charged if Young Dog with no witnesses. Fuck, nigga, little bitch, little bitch, little bitch. If Young Dog with no witnesses. This shit fucked up. Gang, gang. They blind me for some shit I ain't do. I had to make me my niggas bun and get lawyers for the whole crew. They just wanna see me rot. They tryna do me like they did Boots. Just ain't join Illuminati. They don't wanna see me blow up like Uzi. Orduan esan zuen hori errugabea zela, galdeketa luzea hortan jipoitu egin zutela. Oh. Bai, sorpresa hori ere bai. Mm-hmm.
eta abokatu bat bertan izateko eskubidea, ez? Hori ere pelikuletan askotan, ez? Entzuten dena, eskubide hori ukatu ziotela, poligrafoa eskatu zuen eta ez zioten aukerarik eman. Eta gainera koartada edo alibi sendoa zeukan. Barkatu segundo bat, ez? Barru-barruan daraman Euskaltzaindiaren mostruak etena askatu dit. Alibi. Bai. Bai. Bueno, euskeraz? Beti ikasten da zerbait. Eta ingelesez ere berdin idazten da. Ah, bai? Bai. Ara. Bai. Bueno, apuntatu. Bai, pues kontua da hori, kuarta da bazeukala ederra eta lekuko mordoa zeukala inguruan. Kontua da etzegoela Manhattanen momentu hortan, New Jerseyn zegon, Wilburden zehazki eta hori Manhattandik 200 kilometrora dago. Eta jende zinguratuta zegon, zergatik Martin Luther Kingen diskurtsoa, ez, hitzaldia telebistan ikusten ari zelako, ba hori, ez, lekuko zinguratuta. Baina leguko horiekin zertatzen da? Ai, ai, ai. Ez ziela epaiek eta poliziaen kolore berekoak izango. Hori da. Ja, beraz alibi beltza, oso beltza, bai. Beltzegia zuen. Eta Fran Hogan fiskalak zentzunena egin zuen, eta akusazioak aurrera jarraitu zuen, handik hori hilabete bazutara arte, ba, kasuak beste bide bat hartu zuenean, ez? Abizena ere ez duen agian egokena gure gaixuak, ez? Whitmore, txuri gehiago, bai, ikasi zuen ondo. En fin. Kontua da hori, 64ko urrian, Nathan Delaney izeneko delinkuente bat edo atxilotu zutela, beste hilketa bat leporatuta, eta heriotza zigorra saiestu nahian, Delaneyk egintzuna zan, Hoffert eta Wileyren hilketari buruzko informazioa zeukala, esan zuen. Beste norbait salatu, liberatzeko, ez? Bai. Ez bere hilketaz, baizik eta... Beste batenaz. Eta esan zuen Whitmore errugabea zela, eta Ricky Robles, 22 urteko gazte batek hilzuela, ez? Zeak Roblesek berak Delaneyri kontatuta. Delaneyri eta emazteari mikrofonoa jarri zizkieten, eta alako batean, ba, Roblesek hilketari buruzko xetasun mordoa bota zuen mikrofonen aurrean. Drogazalea zen Robles, eta abstinentzia sindromea jota sartu omen zen apartamentuan. Diru bila edo osatzeko zeren bila, ez, droga erosteko, bari ez, zerbait lapurtzeko asmotan, eta ia nahi gabe, ez, legukorik ez usteko hil omen zituen. Beraz, pentsu dut, edo pentsatu nahi dut, Whitmore laguna aske utziko zutela. Bai, urrengo udazkenean, 1965ko udazkenean epaitu eta espetxeratu zuten Robles, eta jakin dezazuen, ja aske dago, 2020an askatu zuten. 25 urte janda ostean, ez? Bai, zigorra ederki bete ondoren. Bai. Eta bai, Whitmore aske utzi zuten, eta hori, 2012an hil zen, 78 urte zituela, eta esan beharra dago, indemnizazio bat eskatu zuela, ez, atxiloketa eta pasazuen guztian gatik, eman zioten, baina, bueno, nahiko bizitza tristea izan zuen, alkoholizatua, osasun mentaleko arazoekin. Bai, ezaugarri, ez, estereotiparen ezaugarri guztiak betetze ditu kasu honek, ez? Ba, hasieran agian pentsatu genezaken amaiera badaka eta poliziaren montajea desmontatuta, baina ordaindu duen bakarra azkenean bizitza osoari errepatuta. Bai. Ba, errugabea zen. Gazte beltz. Hori da. Eta poliziak lasai ederrean. Bai, ze Whitmore atxilotu, interrogatu eta akusatu zutenen aurka, ez zen sekula kargurik aurkeztu. Ja. Eta hori dira pixka ondorioak kasuari zehazki dagozkionak, baina krimen honek beste ondorio asko
asko ze orokorragoak edo, esan ezagun izan zituen. Eta hasiera esan dugu ez, krimen bikoitz perfektua izan zela, perfektua zergatik. Ez zen perfektua izan, ez Whitmorentzat, jakina, eta Roblesentzat ere, zeharrapatu dintzuten. Baina bai, ba, medioentzat, poliziarentzat, ez? Epaitegientzat, azkenean boterearentzat, ez? Dabe, oie, zan, botere oso... faktiko eta instituzioarentzat izan zen borobila eta bikoitza izan zen bi biktima izan zituelako zuzenean, ez? Aipatu ditugunak, baina baita ere zeharka bi kolektibori eragin zielako bereziki, ez? Beltzei eta emakumei. Klasea gehituko bagenu, ja usatuta genuke Angela Davisen zapalkuntza irukoitza. Baina... klase pixka bat ere badago, horrez, esan dugu bildakoak familia honekoak zirela. Beste klase batekoak izango balira, agian olako jartzunik ez duke izango. Seguruena. Eta olako presiorik horregatik. Beraz, esan dezakegu baietz, irukoitza ere badale. Bai, bai. Eta orduan, gerora, azkenean, kasua argitu arren, ez? Azkenean kaltea jagina zegoen, mezua ba, oso garbi ez, zabaluta zegoen. Eta da, haina kasualitatea ez randugunez, Martin Luther Kingen diskurtsuaren kontrako arma perfektua izan zen, ze bera, beltzen eskubideak aldarrikatzen ari zen une berean, Whitmore erakusten ari zen, beltzek ez dutela eskubiderik merezi, neska gazte txuri errugabeak hiltzen ari zelako, ez? Naizta, kasua argitu, naizta, Whitmore, Martin Luther King momentu horretan entzuten egon. Bai, nahiko borobila da. Ja, mezua kaltea egina dago ja. Hor geratzen da, eta ez, eta hori eragina dauka, esan dugu bezala, beltzen komunitatearen aurkako eraso bada azkenean, ez? Bai, bai. Eta emakumeen kontrakoa ere, bai. Ze, segundu hondi beretzen duzu, bi neska hauek, ez? Ba hori, neska, familia honeko neska txuri errugabeak ziren, baino errugabe erabat ere igual ziren. Igual askotan esaten den bezala, ez? Igual pixka bilatu egin zuten ere, ez? Eta hori nondi dator da. Ba, azkenean esan dugu, ez? Karrera dun emakumeen, edo emakume profesionalen hilketak. Hilketa. Bai. Emakume esan dut eta ez neska da. Eta hori ere importantea da. Ez da berdina emakume esatea edo neska esatea. Eta berez, karrera dun neskak edo neska profesionalak horrela esate zitzaien, hirurogeiko hamarkada hasieran, pues karrera baten bila, independentzia bila, ez, askatasun bila, hiri handietara joaten ziren, ez, estatuetako emakumei, eta azkenean, pues hori, Hoffert eta Wiley, neska profesional horietako ba, biziren. Ba, hilketaren ondoren, esan dugu gainera Max Wiley, Janisen naita idazlea zela, ba, berak idatzi eta argitaratuzun eskuliburu bat, Career Girls, Watch Your Step, izanekoa, neska profesionalak kontuz, o kontuz nundit zabiltzaten, edo... Hori alaba lagundu nahian. Bai, bueno, alaba jatzen zuen lagundu, baina bera bezalakoak lagundu nahian. Eta etzen bakarra izan, esna, eta estatu batutako hiri handietan, hori, emakumezkon gabe independenteak oso zaurgarriak zirela, ez, errepikatzen zuten eskuliburuak edo eskurriak edo, ez, aholku sortak ugaldu ziren leku guztietan, eta denetan aholku bat errepikatzen zen, eta da, gizonezko baten laguntza izatea beti oso ezinbestekoa zela. Ja, erruaren zati bat berriz ere biktimena, bakarrik egoteagatik, hala. Gero, badakigu azkenean, etzituztela hil emakume independenteak izateagatik. Hala, Roblesen nahi zuena zen, diru pixka bildu,
bere dosia lortzeko, eta berdintzaion parian zein tokatzen zitzaion. Baina bide batez, pues, berriro ere, mezua, ez, beldur mezu hori zabaldu da, eta eragin izugarria du, ez, ez bakarrik kasunen eraginez, hainbeste kasuren ondoren, ez du, adibidez, beste kasu oso gertukoa bintzat, bai denboran eta bai geografikoki, eta nik uste dute hemen ere emakume ongan, bintzat, belaunaldi batzutan eragina handia izan zuena, Alkaserreko... Bai, oso mediatikoa, bai, ezen gordina. Bai, eta laroita mabian izan zen, krimena bera, kasuak epaitegietan, 87 arte luzatu zen, eta mediotan, ba orain dikaren tarteka azaltzen da. Ez dakit ezagutzen zuen, Nerea Barjola, politologo, ikerlari, feminista, santurtziarrak, mikrofisika, sisista da el poder izeneko liburu bat atera zuen, bere tesian oinarrituta, bai. Eta Alkaserreko kasuan, ez, krimen hirukoitzean oinarrituta, baina pixka bat hori salatzen du liburu hortan, oso gomendagarria, irakurketa, bai, gomendatzen dut. Eta azkena hori, ez, bai botere faktikok eta instituzionalek nola modu interesatuan, ez, ematen dioten oihartzuna olako kasu bati, eta nolako eragina duen horrek emakumeengan, ez? Azkenean emakumeen askatasun pertsonala eta sexuala nola erasutzen duten ez hiltzaileek baizik eta inguruko guztiek, ez? Nereak aipatzen du emakumeen beldur sexualean adoktrinatzen dutela gizartea. Eta egia da, ez dakit zuek true crime generoaren jarraitzaileak zeraten edo ez? Ez larregi. Aldatzen ari dela, geozta kritikoagoa dela, ez? Garai batean ziren, ba hori, krimeni buruzko dokumentalak ziren, ba hori, hiltzailea beltza baldin bazen, ba hori, odolean, azalean daramatelako. Txuria baldin bazen, kaso isolatuak ziren, ez? Gizartearekin zerikusirik etzuenak, eta emakumeak berez, pues hori, bakarrik kalean, ez? Provokatzen. Bai. Zihoazten, ez, kaskarinak. Eta oraingo badaude adibideak, adibidez, duela pare bat urte, Rocío Baninkofen kasuari buruzko dokumental bat egin zuen HBO-k, ezagik gogoratzen duzuen kasu hori, Dolores Vázquez, akusatu, epaitu, eta espetxeratu zuten, eta gerora benetako hitzailea, gizonezkoa, topatu zuten, eta dokumental hortan, Dolores Vázquez hitz egiten du, eta kritikatzen da, ez, ba hori, presio mediatikoa, misoginia, lesbofobia, ez, kasu hortan, eta olako dokumentalak eta egiten dira pixka bat, ez, kritikoagoa direnak. Baina ala ere, alako bombardaketa dago horrek ere eragiten duela, eta justu Nerea Barjola aipatu dut, eta duela urte bete hobi urte, El Salto, zera, komunikabidean, elkarrizketa bat irakurri nion, eta berak esatezun, azkenean horrek oraindik ere eragina daukala, eta true crime generoko dokumentalak eta ikusteagatik berak esaten du, literalki, parkinera bakarrik jaistearen beldur diren emakumeak ezagutzen dituela, ez? Bai, eta bueno, horrek ere eztabaida interesgarria da, hori ere horrek ere kasetariengan ere eragina zuzena ere badu. Nahi baldin badugu, zer realitatean gertatzen dena gordintasunez azaltzea edo fokoa, edo beto zanda fokoa horretan jartzeak lagungarria da, ala kontraproduzentea izan daiteke. Horeka zaila dagola, ez? Hau da, horrelako kasuen jarraipenean, kalitatea hobetu dela, ez? Bai. Kritikoagoa da, hori dena, baina kantitatea hainbeste igotzen denean. Bai. Nola uztartu emakumeen alduntzea eta indarkeria matxistaren errealitatearen gordina, adibidez ni burura etortzen zait, pues pasa den udako kontua, zistaden inguruko, paranoia. Bai. Momenturen batean, errealitatetik zen bazuen, zozer baldin bazegoen ere, pues egon bazegoen, baina horrek ere, nereak esan bezala. Pues zenbat eta zenbat emakume joango ziren parrandan, ja hori buruan zutela. Ondo pasatzea buruan izan beharren, ez? Basista da jasotzeren beldurra. Eta azkenean hori beldur mediatikoare bazen egin debatean, ez?
Bai, baino azkenean da baliabiderik ezpaldi badago horren kontra benetan egiteko, ez? Eta baliabidea, denbora, gauza asko, ez? Eziketa, gauza asko sartzen dira hor. Baino besterik gabe horrekin bombardatzea, ba hori, oso kaltegarria izan daiteke, eta batez ere hori beldurra kentzeko baliabiderik ezpaldi badaukazu. Bueno, ba gai potolua. Bai, ikastutea. Potolo. Este guoso alai así. Azteko, baina, bueno, bintzata, aldunduta bai. Hori, beraz, da. Pues, eutxe goiari, eta horrengoan ja, fuerte, eta ikasturte berriari gogo zeltzeko asmoz. Hori da. Hale, ondo izan, eta jarraitu da gozatzen, ezaztu. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide.